Asko dira trikitixak emandako kanta arrakastatsuak, baina azken eztan da aldapan gora kantuak sortu du. Eta horren atzean dagoen trikitilaria da Josune Arakistain, duela 20 urte Debako Lasturren jaioa. 7 urtekin edo horren guruan enakan trikitizaletasuna hundirikan. Esan nenuan trikitixa ikusten edo enakan trikitixa ikasten hasteko gogori. Bueno, Xabier Etxaniz trikitilaia nire oso gertuko da, eta juten nintzen txapelketak ikustea bere gana. Eta esaten nahi, nostra, nik egunen baten nola joko banu ez. Eta, bala, hasi nintzen pixkanaka gurasoei esaten, trikitixanetik hasi, eta pentsatzen zuten zala, txikitan dakaun kapritxo hori ikasteko. Baina azkenian manien latakin puntatu zidaten, eta hasi nintzen Jon Ostolazakin deoan, trikitixa ikasten. Baina pasazitzaitena da oso kantat, hasieran ikasten dian betiko kantak ez. Nik uste da hola protokolo bat irakaslietan eta bai izan behar dela hola, baina zakit, nire asko markauzian horrek. Bada, nire naiz oso kanta tradizionaletakoa, orduan, enuan gusto handiz hartu, nintzen pixkanaka lagatzen bezala. Eta gero hasi nintzen beste maixu batekin, Jago Aurangakin, eta berekin txapelketetako ilusio hori edo sartu zian, eta hasi nintzen txapelketetako kantak prestatzen, eta ikusi nun benetan gustatzen zitzaitela trikitixa, baina igual jotzen dituzun kanta estiluek asko baldintzatze dute. Txapelketen arra bultzatuta, Alaitz Eskuderoekin batera aurkezten hasi zen. Eta baita txapelugari irabazi ere, Zaldibarko hau agurrekoa. Feliz haberme solo lehenengo landare, Frantzisk Antonia Irizar, Zumarragarrare, aioia joiene, Zumarragarrare, Maurizio Aldeiturriaga, Primiero Starbe, emakumea gara eta arro gaude. Baina zer ote da lehiaketak dakarrena? Da asko, ensaio ordu asko, disiplina edo txapelketekin asko hartzen duzu teknika. Teknika o soltura hori trikitixa jotzeko momentuan, ze ordu asko sartzen dituzu. Dakazu txapelketa batea baldin bazuaz, jende aurrean jo behar duzu eta ondo jo behar duzu. Eta nahi baldin baduzu hasierako postotan gelditu, hori maila bat eman bezu, orduak sartu dituzu, eta hori gehien eman diana teknika. Eta aparte gero lagunak eta trikiti munduan sartzen lagundu dira asko. Errumeriak lehen eta paranda orain, egunak noiz helduko zain. Denbora asko galtzen dugu guztira. Bizitzan etapa desberdinetatik igarotzen gara, eta sarritan ez da erreza ate bat itxi eta berri bat zabaltzea. Oso zaila esango nun dela. Nik beti jo izan dut ilusio aldetik ez. Txapelketetan hasi nintzanean oso ilusionauta neon, eta 3-4 urtetan txapelketetan oso ilusionauta naiz. Baina jauzan momentu bat ilusio hori jun zitzaitena, eta ja ez zian esaten ezer txapelketetan berriro hastiak ez. Orduan, banakan taldia sortzeko ilusio hori. Eta ilusioakin taldia sortzen hasi nintzen pixkanaka, ze oso zaila da. Sinisten baldin baduzu aldezula, benetan nahi baldin baduzu gauza bati, nahi hori pasau zitzaiten, eta hasi ginean oso motel. Nahi nun, beti izan da nire ilusioa, gitarra elektriko bat eta biolin bat juntatzea. Eta ni sartuko naiz gero trikitixakin, baina beti nahi izan dut. Eta orduan, Bilboko trikipote baten violinista zautu nun. Eta hori, izan ezer planeaua, baina nire buruan jabazeon zerbait, eta esan nuen, nahi zuan nirekin zerbait txapurreatzen hasio. Baina kuriosua da, zautu ginean, noni berez behan nun ezautzen. Baina hasi nintzen trikipoteua inundik inoare jotzen, ze txapelketetatikan lehendik sortutako pieza da. Eta hasi nintzen jotzen inundik inoare, batzuk bazakiten klasekoak,
eta aldamenean etorri zen bizi, biolinakin inundik ere jotzen dani. Hau, zei da. Eta horri momentuan ateazula, ateazun belarriz pieza, eta zenu. Venga, talde bat inberdeo, etorri honea, eta... Eta hala jaio zenuntza. Txispa batek sortzen du sugarra, muinu honen berezko indarra, da ez galdu inoiz irriparra, barra, barra, heldu gera itziarra. Gutxitan bezala, emakumeak protagonista taula gainean. Ez naiz ausartzen igual esatea ze badan hori, ze jatzen dian mutiak eta ze ez emakumezkoak. Nik uste nahiko zaila horrei arrazoi bat bilatzea. Nik hori, nik eta bai taldekide guztiek ikusten genuen da, bai gara horren kontrakoak ez, baina, bueno, guke bai neskedagean atletikan badakaula zer esan. Eta nik uste neska asko lotzagaitik edo falta zaigula salto hori ematia eta sinistia benetan, hor taulan gainean egon pixkat lotzagabetasun hori eukitzea. Eta hori ni nahiko lotxatia nahiz, baina sinistia benetan iten nahi gehanatan eta hori pauso hori ematia. 2006ko martxoan kaleratu zuten Astapeneko kantan garbi utzi zuten zein den haien mezua. Zergatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Lehen urratsonen ondoren heldu zen udazkenean aldapan gora. Guk taldean beti komentatzen dugu. Gozo aldapan gora egitikan gerala ezaguna, baina eske guri ez dela izan aldapa bat. Izan dela hemen gaude eta batean hemen. Izan dela bateko salto bat eta bai, danoi alda digula dexente. Geixo beti esaten dugu hausuetan azkenean gaudela aurrian. Baina, bizitza ez, baina musikalki aldau digu danoi. Eta, esperientzia aletikoa oso politxa izan da. Baina, hori, dana bain oso politxa, kantak sonatzen du, ezaguna zea, baina, ez du nahi ere ez da espektatiba altuakin, ze, gaur egun, bain zaude hemen, gero hemen, zakit, dijoan bezala etorrikoa eta listo. Baina untza aldapan gora baino gehiago da. Karo, ertzetatik 12 kanta daude eta ez da aldapa gora bakarrik. Eta oso kontziente gea gaur egun untza geana aldapan gora asko zor dieula. Ez gai izango hipokritak ere ez da esate aldapan gora ja gaude kokoteaino eta bestiako bia dira, asko zor dieula kanta horrei, ze kanta horrekin gaitu zabaltzia jendiana, ez? Eta asko zor dieula, baina ez gala hori bakarrik eta ia beste kantek ere olako gustatzen den gizarteat.
bai izan da, pateko horrek, azkenean, nik ustet, ja, nola, ja ezagunak edo aldapangorak eukiduan son hori horrek alde bat modu batean behartzen gaitu maila bat ematea. Nik esaten dut, nobato batzu geha, oantxe sortu da taldea, oantxe egin diteu 12 kantak eta oandik, nobato batzu geha, ez dakigu zer dan jendetza baten aurrian jotzea, ez gaude oso preparauta oandikan. Eta jungo geha ikasten, baina ezin da espero 10 urtean eukitako esperientzia bat, urte betian, batean sortu da, ezin da. Diskoa Bilboko Kafe Antzokian aurkeztu zuten aurreko txaian sekulako arrakastarekin. Eta ondoren emandako kontzertuak ere, jentez lepo. Orain, ze asmo? Azkau kontzertuak asko Euskal Herrixan, herrixetatikan, festetan, festivalen baten. Eta bai deitu dugu Bartzelonatik, Galizitikan, eta jungo gera kontzertu solten batzuk eman gaitugu Euskal Herritikan kanpo. Eta asko txokau diguna da, asko deitzu egutela iparraldetik. Iparraldetikan pila bat likutatikan deitzu egute. Iparraldean, zein hegoaldean, Euskal Herri osoan barrena, Trikitixa ikasleak Josune jotzen dituen kantak ikasten ari dira. Baina nola ikusten du berak irakaskuntza? Ustet Trikitixa oandikan nahiko lotuta dola tradizioai. Ez du zertan izan, nola. Bai Trikitixa jotzen basu oso aberasgarria dela eta segurazki hasten zehala ikasten kantu tradizionalekin, kalejirekin, fandangoak, batetik bestetik. Baina nik uste bai, eta irakasleek lan politxak alde hortatikan, kanta berrixak, partitura berrixak sartzen ikaslietan da piztuko utena. Hori, behien, garra, badaude ikasle batzuk benetan gustatzen zaiela tradizioa eta hor fandangoarinari, balsak, rantxerak, eta hori ez dut esaten batak bestiak kendu berdunik. Baina ireki behar zaiola bidea tradizionala ez da nahi, bai, iruditzen zait baiet. Eta nire pasa zait, hasi berri gehanean, hastiar gaudenean, uste deula Trikitixa diala fandango Trikitixa, Forusalda, eta hortik ateatzen baldin bazea, o ez baldin bazaizkizu hori gustatzen, igual Trikitixa ez da zuria, nahi baldin badituzu jo, erregetoia nahi baldin badituzu jo Trikitixakin, gustatzen bazaizu gaurrea. Baina, nik uste irakasleek asko bultzau behar dutela sorkuntza. Falta da, eta niri pila bat emateit sorkuntzak. Behin maila bat hartzen zunean Trikitixan, da dominatzen dezunean Trikitixa, nik uste bultza behar dela, ze benetan zu baldin baduzu kanta eta gustatzen baldin bazaizu zu sortu dezuna, nik uste onena dela. Eta, ni egunen baten irakasle izaten naiz, seguru nago bultzauko nituna, hilabetean ikasle bakoitzak kanta bat sortzea. Nork daki, agian horrela sortuko da hurrengo Trikitixa kanta arrakastatxua. Bien bitartean, Josune eta Untzaz gozatzen jarraituko dugu. Izan ere, Josune bezala berezi denak, dena du merezi.